Gorputz beltzak igortzen duen erradiazioa aztertzeko eta ateratzeko hementxe dagoen adierazpena erabili behar izan dugu. Erabili behar izan dugu zein den maiztasun eta volumen unitateko modu kopurua. Hau da, 8 pi nu karratu zati c kubo. Honek esan nahi duena zera da, nu eta nu gehi diferentzial nu. Beraz, diferentzial nu maiztasun zabalerako duen maiztasun tarte horretan dauden, volumen unitateko dauden moduen kopurua, dala 8 pi nu karratu zati c kubo bider daukagun maiztasunen tartea, diferentzial nu. Baina, nondi dator hementxe daukagun adierazpen hauze? Beraz, gure helburua bideo honetan izango da aztertzea zein den honen jatorria. Bueno, horretarako egin beharko duguna izango da aztertzea kabitatean dauden modu geldikorrak aztertuko ditu. Bueno, guk hartuko dugun kabitatea izango da alik eta simplena ikusten duzuen kubo bat. Eta kubo honen aldea L izango dugu. Izatez, guk jarriko dugu jatorria, hementxe daukagun ertza honetan, eta beste ertzak izango ditugu, X norabidean adibidez L-en izango dugu, Z norabidean baita L-en, eta antzeko gauza bat I norabidean. Orduan, gure eremu elektrikoaren modu geldikorrak aztertzeko, kontutan hartu behar dugu uhinen ekuazioa. Hau dugu, 3 dimentsioko uhinen ekuazioa aztertuko duguna. Eta modu geldikorrak aztertzeko ezinbestekoa dugu kontutan hartzea zeintzuk diren muga baldintzak. Zeintzuk dira kasu honetan kontutan hartuko ditugun muga baldintzak. Gorputz beltza dago oreka termiko batean. Orduan, hormetan ezinbestekoa da eremu elektrikoa 0 izatea. Ze 0 ez bada, orduan, irradiatzen egongo litzateke, eta hori, oreka termikoan badago, ezinezkoa dugu. Orduan, kontutan hartuko dugu, hormetatik irradiatzen egongo litzateke. Badakigu zulo hau egonda, erradiazio zulo honetatik aterako dala. Baina, hormetatik ez da erradiaziorik egongo. Hori dala eta orduan, kontutan hartuko dugun muga baldintza da hormetan eremu elektrikoa 0 izatearena izango dugu. Bueno, hori bada, orduan, daukagun eremu elektrikoak duen modu geldikorren adierazpen orokorra hauxe dugu. E0 sinu n bat pi x zati L, n bat hori zenbaki naturala izan da, gauza bera I ardatzean, gauza bera Z osaerekin, eta gero, ekarpen temporala, sinu omega t. Non omega baita jargen dezaken, nun maiztasunen funtzioan omega hori bi pi zati nu dugun. Bueno, orduan, kontutan hartu behar dugu, hementxe agertzen diren n bat, n bi eta n iru, zenbaki naturalak izan behar direla, eta hori ezinbestekoa da, muga baldintza horiek betetzeko. Esate baterako ikusten baduzue, hemen X, Y edo Z 0rekin ordezkatu ezkero, orduan eremu elektrikoa zuzenean 0 ateratzen dela ikusten da. Edo bestaldetik X, Y edo Z L-rekin ordezkatu ezkero, orduan ertzetan egonda, orduan baita zenbaki N bat, zenbaki naturala izan da, baita 0 ateratzen zaigu. Orduan bai betetzen dutela muga baldintzak, baina baita bete egin behar du, hementxe daukagun uhinen ekuazioa. Eta orduan, hementxe agertzen den N bat, N bi eta N iru horiek ezin izango dira edozein batzuk izan, eta izatez maiztasunarekin egongo dira erlazionatuta. Orduan, ikusteko zeintzuk diren N bat, N bi eta N iruen maiztasunekin duen erlazioa, egingo duguna izango da eremu elektrikoa zuzenean uhinen ekuazioan ordezkatu eta ikusi zein den ateratzen den adierazpena. Gauza izatez oso erraz egiten duzu egin daiteke ordezkapen hori eta erraz atera daiteke zein den erlazio hori. Eta erlazioa hementxe daukagun adierazpena hauxe dugu. Orduan, zuzenean, adibidez, lehenengo hauxe, zuzenean ateratzen da honen adierazpen honen X-ekiko bigarren deribatua egiterakoan, gauza bera Y-ekiko bigarren deribatua egiterakoan, Z-ren bigarren deribatua egiterakoan, eta hementxe daukagun ekarpena da terekiko bigarren deribatu egiterakoan eta basati zer karratu. Orduan adierazpena hauxe dugu, edo beste erabatean jarrita txukuna. Jarrita hementxe daukagun N bat eta N bi, N iruen arteko erlazioa hauxe dugu. Orduan, zer da adierazpen honek esaten diguna?
Adierazpen honek ateratzen du zeintzuk diren maiztasunen, modu geldikorren maiztasunen posibleak diren balioak. Eta era horretan beraz zehazten dugu zeintzuk diren hementxe daukagun gorputz beltzaren barruan egon daitezken modu geldikorren maiztasunak. Non N1, N2 eta N3 zenbaki naturalak diren. Baina orain gure helburua eta gure erronka da aztertzea zeintzuk diren egon daitezken modu geldikorren kopurua. Argi dago, egon daitezken kopurua maiztasunen araberakoa da. Zenbat eta maiztasuna handiago izan, orduan posibleak izan daitezken N1, N2 eta N3-ren balioak hementxe dagoen ekuazio hori betetzeko gehiago izango direlako. Orduan, nola kalkulatuko dugu? Beraz, egon daitezken modu geldikorren kopurua maiztasunen funtzioa. Horretarako egingo dugu beste adierazpen bat, beste edo behintzat lehen hementxe daukagun adierazpen hause adierazteko bestera bat egingo dugu. Orduan, guretzat N1, N2, N3, hementxe agertzen den NX, NY edo NZ bezala agertzen direnak, jarriko dugu hementxe ardatzetan, 3 dimentsioko ardatzetan jarriko ditugu, eta posibleak izan daitezken N1, N2-ren balioak hementxe puntu gorrien bidez adierazten ditugu. Orduan, gero bestaldetik, hementxe dago izatez ikusten duzunez, esfera baten adierazpena dugu, non erradioa rho bezala adieraziko dugun da bi rho C, zati C bider L. Hementxe dugu horren ebakidura, eta adibidez, nu maiztasuna zehazten badugu, hementxe dagoen esfera honetan sartzen diren edo gelditzen diren puntuen kopurua izango dugu maiztasun horri dagozkien modu posibleak, moduen kopurua. Baina guri ez zaigu interesatzen bakarrik justu esfera honetan sartzen diren puntuen kopurua, baizik eta guk aztertu nahi dugu zeintzuk diren nu eta nu gehi diferentzial nuren tarte honetan dagoen moduen kopurua. Baina, karo, maiztasun aldako diferentzial nu zabalera badu, horrek esan edu baita, bestera batean esan da, hementxe dagoen rho erradioak alako diferentzial nurekin lotutako zabalera bat izango duela, ezta? Eta diferentzial rho eta diferentzial nuren arteko zabalera, zuzenea atera dezakegu, hementxe dagoen adierazpen horren deribatua eginez. Bice zati L diferentzial rho. Orduan, ateratzeko zein den hementxe daukagun kopurua, kalkulatuko duguna izango da, egin dezakeguna da, beraz, moduen kopurua, beraz, hementxe dagoen diferentzial nu zabalera horren barruan dauden moduen kopurua kalkulatzeko, egingo duguna izango da, zuzenean aztertzea zein den hementxe daukagun volumen honen barruan, volumen honen adierazpena. Hori da egingo duguna. Eta volumenaren balioa izango dugu hortxe barruan sartzen diren modu kopuruaren berdina. Orduan, horretarako, volumen honen adierazpena, hementxe daukagun rhoren funtzioan, oso erraza dugu, horretarako bakarrik egin behar duguna da esfera honen azalera, bider, hementxe daukagun altuera. Beraz, lau pi rho karratu, bider, zabalera diferentzial rho. Hori, rho aldagietan adierazita. Gero pasatuko dugu dana nu aldagietara. Baina hori egin baino lehen, beste moduen kopuruak kontutan hartzerakoan, gauza batzuk kontutan hartu behar ditugu. Bueno, lehenengo eta behin, esaten dugu nola, norabide bat zehaztu egiten badugu, orduan norabide horrekin lotutako bi modu normal egon daitezke. Adibidez, propagazio norabidea, zeta norabidean badugu, orduan, egon daitezke, X osagaia eta Y osagaiak egon daitezke. Beraz, bi modu normal horiek kontutan hartu behar ditugunez, orain arte kontutan hartu ez ditugunak, orduan bider bi egin behar dugu hemendik ateratzen diren modun kopuru horri.
Gero, bestaldetik, hementxe kalkulatutako volumena da esfera osoaren volumena. Baina, kontutan hartu behar dugu, hementxe agertzen diren N1, N2, N3, edo NX, NY, NZ horiek bakarrik guri interesatzen zaizkigunak positiboak direla. Beraz, bakarrik oktante batean, oktante positiboa deneko oktante horretan bakarrik kontutan hartu behar ditugu. Eta ez guztiak. Hori dela eta orduan, hementxe hau bat zati 8 egin behar dugu. Eta gero amaitzeko, era honetan kontutan hartzen gara zein den gure kabitate osoan dauden moduen kopurua. Baina, guri interesantzen zaiguna da moduen kopuruan dentsitatea. Edo bestera baten esan da volumen unitateko moduen kopurua. Beraz, zer egingo dugu? Zatitu egingo dugu, hementxe daukagu moduen kopurua, zati kabitate horrek duen volumena. Eta volumena da LQ. Eta ja guzti hause egin da, orain bai egin dezakuna da, roren ordez, jarriko dugu dana, maiztasunaren funtzioan hori dalako guri interesatzen zaigune aldagaia. Beraz, horretarako dugu laupi ro karratu, baina ro honen berdina dugunez, dugu binus zati C bider L karratu, gero dugu diferentzial ro, dugu bi zati C L diferentzial nu, eta azkenik dugu hementxe agertzen diren beste ekarpenat, zati lau, LQ. Eta guzti honen ekarpena kontutan hartzen badugu, orduan hemetik ateratzen zaigun adierazpena ondorengoa dugu. 8 pi nu karratu, zati C kubo, bider, diferentzial nu, daukagun maiztasunen tartea. Beraz, era honetan, lortu dugu hasieran edo erabiltzen dugun volumen unitateko eta maiztasun unitatekoen gorputz beltzaren barruan dauden moduen kopurua ezinbestekoa dana gorputz beltza horrek igortzen duen erradiazioa kalkulatzeko, bai hurbilketa klasikoan eta hurbilketa kuantikoan ere.